Foro Sozial Iraunkorrak iragarri zuen 2022-2022-ko bere lehentasunezko lan ardatza estatuaren biktimek jasaten duten tratamentu asimetrikoa gainditzea izango zela. Helburu bikoitzarekin, dagozkien eskubideak bermatuak izan daitezen eta bizikidetza demokratikoari ekarpena egiteko ere. Txostenean jasotako eskaera nagusiak 8 dira. Lehenengoa, giza eskubideen urraketak jasan dituzten pertsonei errespetuz entzutea. Bi, belaunaldi berriei zer gertatu den transmititzearen garrantzia hainbat mekanismo erabiliz. Hiru, estatuaren biktimen testigantzei eta esperientziei publikoki ematen zaien tratamendu desorekatuarekin amaitzea. Laugarrena, biktima guztiak ezin dira homogeneoki tratatu, ez eta helburu politiko alderdikoietarako erabili ere. Bost, biktima guztiak aitortzea, kategoriarik eta diskriminaziorik gabe. Sei, neurriak hartzea biktima guztiek duten eskubide nagusia, egiarako eskubidea, bermatzeko. Izan ere, horrek albidetzen du biktima guztiei dagozkien gainerako eskubideak bermatzea. Zazpigarrena, 1978ko sekretu ofizialen legea indargabetzea. Eta azkena, estatuak epe labur ertainen giza eskubideen urraketan duen erantzunkizuna bere gain har dezan behar diren baldintzak eraikitzeko lan egitea. Estatuaren biktimentzat 2022. Urtea garrantzitsua izaten ari da Nafarroan. Aurrera pausoak ematen ari baita aitortuak izateko bidean eta egia, justizia eta erreparaziorako eskubidean. Badakigu bide luzea geratzen dela tratamendu asimetrikoaren egoeratik berdintasunezko tratamendura igarotzeko. Eta horretan erakundeek funtsezko zeregina dutela. Polarizazio handiko garaiak bizi ditugu eztabaida politikoan. Baina espero dugu azken bi legegintzaldi hauetan indarkeria zikloaren ondorioen konponbiderako lortu diren mikroakordioak nahiko izatea bizikidetza demokratikoa eraikitzen jarraitzeko.